Lorea Intxausti, eskerrik asko etortzatik benetan. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Zenbat urte zen itun, bullying intzizu benin? 13-14, ia nera bezaroan sartuta. Haurtzaro osoa ondo, pozik, zoriontsu pasatu nun, eta DBH bira sartu nintzen eskola lehenengo egunen. Derrepente udara osoan eskolako kideekin eta kontaktu gutxikin ze trukaketa batea jo nintzen, kanpoan egon nintzen, eta bueltatu nintzen horra 13 urte nituela eskolara, eta derrepente, arraro, ikusezina, baztertua, horrela. Ikusezina ez zentzuten, ze pasatzen zen? Goratzen naiz, izango zen eskola lehenengo eguna edo, lehenengo astea edo, pinponea jolasten hasi ginen, beti bezala, nahi pinponea jolastea asko gustatzen zait, eta errepente jolasa zen, Lorea ez da existitzen. Bueltak ematen mai ingurun, eta jolasa zen, ez dago inorre, emaiozu, ez dago inorre, ez dakize. Eta nik, enun ulertzen zen, nire bizitza osoa inondo, eta derrepente, zergatik. Eta zortea izan nun, sentitzen nun etxean babesa izango nuela, orduan egun horretan bertan etxea iritsi eta kontau inien, gertatutakoa esaten nien. Hau gertatu zait gaur. Eta hola, egunero, 2 urte osoz. Eta gurasuei konta horretik, bullying itezi zuen nahi, galdetu zuen iso ben zehose pasatzen zitzaien zurekin, edo? Egia esan nahi zogoratzen. Egian bai, suposatzet, bai, esango nila, ez gertatzen zaizu, aizu ekaixo hemen nago, baino, azkenen norbait baztertu nahi bada, eta nire aitak askotan esaten du, 2 pertsona elkartzeko erarik errexena beste bat baztertzea dela. Orduan, horrela dinamika horretan sartuta zaila da pertsona horiekin hitz egitea, edo nik uste biktimak ez daukala aldatzeko horremesteko botererik. Etzan erreza izango orduan eskola jutia? Zu nola sentitzen zinen egunerokotasunean? Hori, bakarrik, baztertua, enuen ulertzen errealitatea. Goratzen naiz, zehola ulertzeko zailtasun bat. Zenun ulertzen zergatik niri, zergatik bapatean, enun ulertzen. Eta, bai, sentitzen nintzen bakarrik. Gaina, adin horietan, hain garrantzitsua da lagunak izatea eta sozialki onartua izatea, hori, bakarrik sentitzen nintzen. Gero, bai. Ez, esan duzu gurasuei kontau zen iso bela, ze esan zizuen behasiek? Gurasuak egia esan, lehenengo momentutik ez zinobe. Enaiz gogoratzen zehazki zer erantzun zidaten, baina bai gogoratzen naiz oso elkarrekin egon ziala, oso ondo, eta inkluso anaia ere oso ondo, hirurak. Hori, beti entzuten, etxea iristen nintzen, gaina goratzen nintzen, beti neola pixkat urdurik kontatzeko zer gertatu zitzaidan egun horretan gauza konkretu bat. Gaur hau egin diate, edo hau idatzi diate, edo dena delakoa. Eta beti neon urduri etxera biden, baina gero kontatzen nuen eta beti izan askatasun bat. Azkenen, sufrimendu askotan sentitzazu, igual, gurasoi esan da haiek ere sufrituko dutela, sufritzen dute, baina banatu iten da sufrimendua, ez da gehitzen edo biderkatzen. Pentsatzet eskolako irakasleire kontau berko zen isotela, ze erantzun jaso zenuten? Bueno, hasieran hori, gurasoi kontau nien, eta azkenen gurasoi ja esan zuten, guazen eskolakin hitz egitea, eta ni ere ados neon, eta guazen hitz egitera, irakasleei eta kontatu genien, pasazian ez dakit asteak edo hilabeteak ez egin gabe, eta ja esatez zuten ez zutela ezer ikusten. Klaro, nik ere enun bullying fisikoa jasan, orduan ez zutela ez ikusten, niri bizkarra ematen baziaten, edo denbauztin erdibultza, hori ez da ikusten. Edo horrela biribil batean hitz egiten egon eta errepente bizkarrak jarri eta zukanboan gelditu, horrelako gauzak ez da ikusten. Orduan, hasieran ez derrez. Gero ja demorak aurrera egin ahala eta pixkat usteet gurasok insistitu zutela eta esan zuten, zerbait ingo egun. Orduan, ni gaixo neon egun baten, juntzian irakasleek eta eskolako psikologa edo orientatzailea klasera. Eta intzuten interbentzio deituriko zerbait. Ez dakit zehazki zain zuten zen nien egon, gaixo neon etxean. Baina, bai badakit, urrengo astean, derrepente, gutxi gora bera ondo tratatu nindutela. Baina handik 2 astetara berriz ere gaizki, etzan jarraipenik egin ez da ezer, orduan egun baten ordu laurdeneko txarleta batekin
horrelako zerbait ezin da konpondu. Gaina eskolan sistematikoki zegoen zerbait zan, niri 2 urte horietan tokatu zitzaiden, baina eski urte bakoitzen norbait zan. Zan, como via de escape, jendea elkartzeko, norbaiten aurka. Eta hori, eta okerrena izan zen gero nire gana etorri ziala ere, irakasle eta orientatzailea, eta esan zeatela, besteekin hitz egingo zutela, eta jarrerak aldatu behar zituztela, eta gauzak aldatu, baina nik ere nire partetik jarri beharko nuela. Orduan, besteek esaten bazuten zerbait ez zitzaiela gustatzen, nik ere aldatu beharko nuela. Zure izaeran parte zan, zehose aldau bertzen nula esatez? Ez que zuzenen nire izaera, zen nire jarrera etzan txarra, nik enun ez txarrik egiten. Orduan, klaro, ez duk imaginau, pertsona bat bulina sufritzen nahi da, ahultasun momentu horretan, eta eskatzen diozu bere izaeraren parte bat aldatzea. Nera bezaroan, baztertua sentitzen ari den momentu batean, iruditzen zait, eta eskerrak, ze nik egia esan, sentitzet, zorte handia izan nuela momentu horretan, zortea eta ere nire buruaz oso harro nago, izan nuen heldutasunagatik, ze, nik momentu horretan ikusi nuen hori etzala onartzeko zerbait, eta nik enuela nire izaera aldatu behar, eta momentu horretan nintzen ausartu ez esatea, baina etxera jo nintzen, gurasoekin hitz egin nuen, esan nuen ez zitzaidela iruditzen, eta hitz egingo nula irakasleekin, hori etzalako egun hartzeko zerbait, eta barkamen askatu ziaten. Baina, klaro, nik momentu horretan neuzkalako euskarri batzuk, neuzkalako heldutasun bat, baina imagino beste pertsona bati zer nolako kontuak suposatu ditzaken olako zerbaitek. Klaro, batzuntzat igual irakasle behar referente bat izan leike, beste helduleku bat, eta hori ere ez daukela ikusti, igual, oindik eta kolpe, gorro, eta baztertuago sentitzeko. Bai, kontu zibili berda, zer erantzuten egun, ze nik ere denbora asko pasatu dut, denbora asko, lehenengo urteak pasatu nituen kontatu gabe. Ze askotan kontatzen duzu, eta jasotzezun lehenengo erantzuna da, zergatik. Zu kontatzen, nik bulina sufrituet, eta norbaitek erantzuten dizu, zergatik, eta nahi dute erantzun bat de, zure zerren aurka jotze zuten, potola zinalako, edo ez dakit sudurra, ez dakit nola zenukalako, edo olako erantzun bat nahi dute. Izati zinen ardi beltza, ez da? Hori da, eta nik uste hori dela gizarte modun daukagun zerbait itxu bizitzeko eta gure segurtasunantzat, zezuk ikustezu zure seme alaba eta esatezu, guapo da, nahiko normala da, nahiko guaia da, ez zaio ez gertatuko. Da, como jartzen dagoen txaleko bat, babesleku bat, eta bulina edo nork sufritu behar du, hortik hasi behar gea. Orduan, norbaiti galdetzea zergatik eske, ez du zentzurik. Da, lehen esan dute, biktiman jartzea fokoa. Fokoa, bai. Eta ez, matxismoan hor badirudi behintzat pixkat indeula aurrera pauso batzuk, de norbaitek bortxatua izan naiz esatean, ez diozula galdetzen ia zergatik, ia gora motza zuen edo edan da zeon, beski hau berdina da, beste jazarpen bota bada. Babesleku hitz esan duzu, eta zu babesleku bat izan duzu, antzerkixe, gaztetxo konpainia, zehazki. Nola iritsi zinen gaztetxo konpainira eta zen mandizu konpaini honek? Nio nintzen eskolan urtebete gaizki, eta bigarren kurtsoa hasi berri, ja irailan, izebak esan zean. Nik momentu horretan pentsatzen nuen nire gurasoek bakarrik zekitela, baina nire gurasoek ere behar zuten babeslekuren bat, eta familian jende gehiok bazekien. Eta orduan izebak esan zean, badago antzerki talde bat, Intxaurrondon gaztetxo izena duna, kastinetan dabiltza Charlie eta Txokolate lantegia historia iteko. Eta zure liburu gogoko eradalorea, zeatik etzea apuntatzen. Ostra, seinale bat zan orduan. Bai. Eta, klaro, izebak esan zean, lagunak iteko leku bat izateko. Eta nik, apuntatuko naiz. Ze beti izan naiz gauzak egitekoa. Eta apuntatu nintzen, eta totalki hartu ninduten, Charlien pertsonaia egiteko gainera. Eta sartu nintzen, eta niretzat izan zen dana. Ze derrepente topatu nuen jende zoragarria, derrepente zan di, merezidet lagunak izatea. Osea, ondo tratatzen naute, nik ere badauzkat gauza asko emateko, eta initun izugarrizko lagun honak, oraindik ere nire lagunak dianak, eta momentu horretan zan hori berriz ere ez ulertzea, ze astean zehar, zan como nintzan horrible, danak nire aurka, eta errepende asteburua iritsi, asteburuan ordu pila bat iten genituen antzerki gaztetxon, eta errepende, super ondo, el alma de la fiesta, super pozik, orduan, zan, enun ulertzen, eta esan nun, eski ez du merezi hemen jarraitzea, eta ja urtarrila otsailan jo nintzen
eskolarekin hitz egitea, ze sorte hona izan hon, ze Gaztetxo Antzerki Eskola Salesianos eskolako antzerki eskola da. Eta, bai, horko jende asko eskolan daude. Orduan nik inun laguntaldea, eta asteburutan irteten nintzen laguntaldea, ia denak eskola hortakoak zian. Orduan esan hon, zertako aguantatuko dute hemen, txoriburu hauekin, gero beste hauek ondo tratatzen banaute. Eta zuzenen, nik erabaki nun esan hon, aldatzen naiz. Honintzen zuzendariakin hitz egitea, esan zian, bale, onartzen nindula, eta eskola aldatu nintzen. Eta hartu duten, uste nire bizitzan hartu duten erabakirik onena. Baze ondo. Bai. Bizixek ironia asko hauzke, eta hau asko gustatzen zait. Halako baten goazenen hartzen zaitu, Bai. Ze pasatzea hor duen? Tortillak buelta emateula pixkat. Egia da, bizitza tortilla bat bada, buelta eta berriz buelta ematen du, askotan. Eta momentu horretan, zegoen botere ezberdintasun bat, zazkenen nik ez neukan ezer iteko egoera hori aldatzeko, eta beste horiek goian zauden boterean, eta errepente goazenen hartzen haute, eta kaletik kaixo ere esan ez diaten pertsona askok, geldituten haute, zer moduz bizitza, eta nire familia osoagatik galdetzeiate, txakurragatik ez daukatelako, porque vamos. Eta bapatean batzuk autografoak eskatzen dizkiate, ez dakitze, eta potente, egia esan, osea, arraro, baina bueno, egia da, niko hain nire prozesua inun horretan, erabaki nun momentu baten, goazenen hartu aurretik, pertsona horiek kaletik nik agurtu ingo nitula. Ze, bueno, ez dakit, esaten nun, urte asko pasadia, pertsona gea agurtu ingo ditut. Eta orduan nire prozesu horretan ere, izan da, ona pertsona horiek derrepente pixkat gerturatzeko eta tratu normal bat izateko, ze Donostin bizigea eta ikusten ditut. Esan ez du autografu eskau ditzuela, eta barkamenik eska dizue? Ez, egia esan ez. Eta usteet bai eskertuko nukela, egia esan. Badakit urte asko pasadiala, eta ez dut jaso eta ez dakit jasoko deten, baina bai eskertuko nuke. Lagunduko luke, pixka zaurixe izten. Bai, eta ere onartzen gertatu zela. Usteet nik onartua badaukat ere, oraindik zaila dela, hori fisikoa izan etzanez, 2 urte bakarrik izan zian, nila bigarrenen ja antzerki mundu neon. Usteet pixkat bai jende askontzat ala umen gauzak dira, eta usteet hor erasotzaile modun eta testigu modun egon ziren askorentzat oraindik ere dala umen gauzak dira, eta lorea ingeniona etzan horren besteako.